bizi, entzun nuen opera ortorika, musikalki zoragarria iruditu zitzaidan, eta, ezakit, garai hartan entzuten nuen nazioarteko musikaren parekoa. Eta, nola da posible? Agian, ezakit, ingelesez kosta egingo zait, beste mundu bata, beste realitate bat kontatzen duen, no? Oinatikoa. Eta ez dakit zer esaten duen. Eta gero Bernardo Atxaga. Noretzako Henry Bengoa Inventarium ikuskizunak eraman nion esatera jazta, onaino iritsi gara. Ezin zaitezke mundu horretatik kanpo bizi. Agian gero ez zait ama gustatu, baino horrek eraman nion beste leku batera. Hau ja,